Aitor, lasai. A ver, orain kolorea kontrolatu, morea! Venga, Ibai, gelditu gabe, ánimo. ¡Caben Dios! ¡Tú! ¡Los huevos! Danak eman, danak! O sea, kiroltasun falta ikaragarria, ¡Ales de jodiute! Ze hostia ez esatenik! ¡Jodiute zauzela! Iruz, me caben Dios! ¡Me caben Dios ni hostias! Pasara jaisten, mertzik izin dut digo. Gontzal, ba, erki! Torrio, hemen! Hemen, Gontzal, hori! Ez, hau, bai! Ibai, utzi izan! Bueno, ez, gesteko behar du. Ibai, zuzea, Pasa bezaldea! Lasai! Hostia! ¡Wow! ¡Hostia! ¡Me cabe en Dios! Imposible. Ismak eta Aitor Sudupek, kapitain berriak, Manu Maritxalar eta Alexen arteko oreka puskatzen saiatuko dira. Eta jokon dagoen ez da gutxi, Leitzaranen aurpegirik gogorrena ezagutuko baitu gazte honetan. Eurila, hotza eta estetasuna. Hoiek izango dira galtzaileen sariak. Uste dut lasaitasuna bukatu dela. Izan Invictus! Bueno, kapitainak, venga, Aitor eta Isma, etorri. Lasai, mote, lasai. Lasai, ezin ba, lasai honi. Bai, badakit. Kalambrutxo zeata, ongi? Apa, Jarri hortzea bera, hortzen daude ere, aiba, Manu ere badator? Aitor, ongi? Lasai, urduri hona zaude? Bai, pixke urduri. Ze, presiopean edo? Bai. Ez da erraxa, Ze gauzak ondo lortu behar dira, gero ondo... Esplikau, eta ero ondo egin. Bai. Apa, Isma. Venga, Isma, Ixo. Manu. Epa, Ixo, Manu. Epa, egunon, Egunon. Eta sorpresa, ze, bueno, nik kapitaina ditu dut eta Manu ere hemen dago. Ebakuntzakin behar naute urgente. Ah, bai? Eta gainera alik eta azkarren jarraitu dudanez, gero eta barrurago joan da, eta lan gehiago emango duela, printzipioz berriro ere bicepsa bere lekura eramatea. Azera, bicepsaren lotailua. Ez kaso eginda oso solarria izatetekela etorkizunerako. Noiz dago azo, aste honetan edo ebakuntza, noiz duzu? Ostegunean ebakuntza. Eta gero? Gero 2-3 aste horrela. Besoa ezin mugitu. Bueno, orduan, saiatu taldea laguntzen, eta gero, datorren astean ebakuntza, ondo atatzen den dena. Espero. Eta gero itzen dugu, gero-gerokoak. Garrantzitsuna da zure osasuna eta ondo rekuperatzea. Mila esker. Orduan nahi gozu orain, bueltatu lagunekin, eta, venga, Manu. Arte, bai? Manu, zendi. Venga, guain arte, Aitor, guain Manurena entzun duzula eta igual lasaiago edo? Bueno, Manu etxean bildurra handi ematen nahi. Ez. Baina nahi honian amen honbazan, Manu. Duen konfiantza asko ere ez dizun baten, Manu. Ez. Badakizu zer dagoen jokoan. Bai, ondo baina. Eta Ismak ere, biloge ondo gara hemen hitz egiten, eta guainik ez duzu ezagutu benetako Leizaran. Osetasuna, humidadia, ura, hotza, hori da benetako Leizaran. Horrein arte egon geha, ia oporretan, ez dala, baina, bueno. Orduan, ziurtatzen aldugu gaurko gaua, benetan zaila izango dela eta gogorra. Bai. Eta Luzia. Eta gaur bereziki ikusita, zer nolako atxaldea, zer nolako gaua datorre. Gaina zuek izango zute paper bat. Adi, nik probari hasiera ematen jodanean, zuek bilo bakarrik hasiko zaren. Orduan, inborko duzute, zuek saia igo eta puntaraino joan. Hortik, aginduak ematen badituzue, estrategia landu, nahi zutena. Orduan, zuen taldea hasiko da lehian. Zu iristen bazea lehen biziko, zure taldea hasiko da lehen biziko. Baina, modu honetan, Isma. Taldeka, binaka jungo dira? Bi eta bi. Ah, bale. Bai? Orduan, igo eta gero goiko partian, azpitik, bakoitzak hartu beharko du bere banderina. Hartuko dute banderina eta gero jetxi. Urrengo hasin datera, banderina hartu arte eta iritsi arte. Baina dana hartu eritxi, bere koloreko dana. Bakoitza bat. Bai? Orduan, gehien ez diota, sarean, talde bakoitziko bi, une oro. Denak pasatu baldin badia eta bainikan denbora baldin badago, bigarren buelta ingo genuke. Ulertzen? Ez. Erreleboka. Osea, lan hau itiko izango duzute ordu erdi bat, 30 minutu. Eta orduan, 30 minutu horietan, banderin gehien jasotzen dunak, eramango du proba, amaiketakoa eta lasaitasuna. Eta galtzaileek pasa beharko dute hemen gaua. Baina gakoa, nortzuk izango dien, bilen da bizikuak. Zeleta eta bai. Hirugarrena izango da irati uste ditzen.
Jo, es que nire bai. Irati. A ver, koleta de kona hemen, aiora. Aiora, vale. Izenakaz? Bai, Naparra. Laugarrena? Laugarrena... Teresa, Teresa, ondo? Jon, Jontxu? Bosgarrena? Seigarrena? Manu beba egin badao? Bai. Ba... Larrea ere orduzu. Ez da ordure, Manu eta Larrea. Osea, Manu eta Larrea. Aitor, zure ordena. Bi lehendabizikuk nortzuk? Gontzal da Samur. Hoi lehendabizikuak, bale. Hirugarrena? Ales da Itziar. Hala, ez da Itziar, ondo? Ja, etxea ez ezatetan, Ales, Itziar. Hostia, Naparra. Naparra, Asier, Jerren. No, gizki izan ditxateta. Ales, Bai, Naparra, Jerren borda, lau. Itziar, Bai, bost. Nekane, Sei. Amaia, Amaia? Gorrotxa. Bale, orduan goia zure ordena. Bai, onja atzitea gorrako, gara bera jundagun, la hostia. Lasai, ni hortzen nago esateko. Bale, orduan, uste duzu erabaki hona izan dudala? Eskiztia pentsatzen da, hostia. Agian gakoa hortzen dago, erabaki horretan. Bai. Venga, ba, segit taldearen gana, azaldu dena ondo, ordena eta bar, eta torrenat, bale? Bale, ba, eskerrik asko. Venga, arte. Bai. Ales, Naparra, Itziar, ez? Nekane? Itziar, Nekane, Amaia Gorro. Venga, Ja, hostia. venga, animo. Venga, eurra. Venga, Isma. Haupa, Isma. Handazare bat, lehenengokoa, egon banaz ni, kanpotik, eta egon gora, urrengo puntar arte. Beti binkulatuta, hori importante danontzat, danok binkulatuta den probuzien bestela deskalifikaute. Bi arbol hau izen baino bezala? Ba. Sare berdi jo gineana presan, aire. Olako bat gora. Eta gero gola. Beste arbolaino bezala. Eta goitik pasa behar. Gola, Vale. Aha. Oin prebi astean ni jungo nau. Vale. Nita Isma, unberdia billo gora, hango puntea aiatzen aizenin, zuek hasiko zate. Ni ezin naizigo. Ni ezin naizigo Ja, besan badakit. Baina egonin behar duzule zen beste. Ole. Ni ezin naizigo. Manu, Ez que horregaitik. nik enuke egin behar. Manu. Nire izendagiak ez egiteko zaldi. Zu lehenengokoa. Esfortzurik ez egiteko beso honekin. Entzut, lehenengoko banderina hartzeako, nik uste dut sobran zestain behar zarea berantza. Ikusi dut banderin eta da nahiko urbil. Eta hankak aldire erabili. Ez dakit, nik uste dut helduko zina beso bategaz igon da, ja, es una frutada, el 15. Badakit. Urrengu dana, bajatzeana, igual da zein, Samur o Bai, Jesucristo hori da. bajatzen ma, igual da. Bajatzeana hartu... Maila jantzi eta galtzerdi luzek. Soka gerrazpa bitek. Nik ingo nauena da, bat hartu azkena eta beste hartu lehenengoko banderina. Hauek soberan. Nik ingo nauen, behar. Hauek soberan daude, hotel. Hombre, ikustea, karo. Ikusiko dugu. Eo... Ordu erdi. Ana batez hitz egiten Aitu, ordu erdi. Gut, dano pasatzen magea, dano pasatzen. Pentsau, gauden danok, segiu lezke hau. Ordu erdi. Naiz da gorrotxa bukau, segi urrena. Nervioso ez urrungokoa. Ganea, proga ezagun ulertan oso ondo bebai. Bea, orduen bat. Azaldin notxogu pioa bide, ni beha ja azkenan azaltan. Zutariko bi, eta nitariko bi. Osea, igon behar direla, eta azpiti. Barrinbarik egon azemanu? Ni gehiago ez kapitan, Gehiago ez kapitan. Urduri jansauz, jabizea. Ez que, geho gaina derrepente esan benun, labazin denbora pentsatzeko, baina derrepente esan benun, izena ja... Hau ahaztu inaiz honegin. Hau la puta. Enuke egin behar, eta enuke egin behar esfortzu hori. Eta gero eta okerrago daukat besoa, eta gero eta okerrago izan dut. Eta gero komeriak. Ez que ez da ondo geratzen ebakuntzan da, ez que... Baina, ezkenean, sartzezea eta sartzezeanean burutik dana joate zaizkizu. bueno, dana mota betiko moruan. Jota sua. Oin ezak inderri galdu. Oin lasai. Oin suave. Gero, jata gero, lertu. Alaxe da. Oin suave. Oin lasai. Suave eta tranqui. Alaxe da. Bat, bi, hiru, bi, urdinak irabazi! Venga, talde urdina. Venga, gehitxi hortik eta erori gabe. Epa, soldaurraso, unon. Hostia, ikusten undo den, banderak, gehienagan.
Baina goien buelta. Baina goien etxego ez zuloi ez ezer ez da ikusten. Gero hemen lagarko jozte banderak. Horrez, horrela. Hemen da, oie gorrez. Venga, ekipo! Hemen txeizma. Egunon, animo. Bueno, taldeak, banderinak lortzerakoan, hortzen ikustutze soka zuria, ezta? Hortzen jarri, 30 minutuan lehen itundunak eramango du zeria. Besteik gabe, taldeak, sorte hon guztioi, eta onenak irabazala. Proba hasiko da, 3, 2, 1, venga, ekin! Venga, ondo urdina. Lasai. Vinkulazioa beti, Konzentratuta. Apaito, lasai. Zu lasai. Ez oso goian jarri mosketoia, bekoa heldu alizateko errez. Hori da, eta berriro, gehiegi ez luzatu. Oso ondo. Vale, venga. Lasai, Aitor, venga, ondo bata, venga. Venga, rekorrido luze egirik gabe. Opa, holari. Lasai, hortze da kaketa, lasai. Mesedez vinkulatu. Venga, lasai, Isma, zu lasai. Isma, esentzia, aupai. Aupai. Ondo. Aitor, ez gehiago luzatu, homena bizkiago luzatzea. Venga, kapitainak bakizue, puntaraino. Aitor. Hori da, Aitor. Aitor. Oso ondo. Zu lasai. Listo, ez? Ertzean dago. A ver, talde gorrilla, venga, gora. Biak. Lasai, Erti, venga, talde gorrilla, libre, venga. Venga, gora. Sartu tarte bate. Bai, Samor, bai, hortxe, beaki. Gontzal da bere, sartu bia. Hobe da bi oiru lauki bezberik ezartzea. Ba, Gontzal. Ba, Samor, erki. De puta madre, Venga, Gontzal. Apa, Gontzal, venga, ba. Hortxe da kaketa, ja, rapatzeka. ondo. Venga, Gontzal, lasai, segi hortxe. Venga, Gontzal. Vale. Lasai, Ahí está. Venga. Ondo zele. Bihotza. A ver, orain kolorea kontrolatu, morea. Ba, Gontzal, erki, Bazere venga, tranqui, Samor, ba, ja, pasatzek eta. Bakoitzak bere kolorea. Baina aldau. Ondo, Gontzal, ondo. Son. Hori kiroltasun falta da, Hori egin diteke? Toma por culo joango dituk danak, Hemen txakek eta. Erto. Ismari da muitzen. Baina beste hasi dalako eta dio zuelako esan. Hori. Zuek ikusi. Vale. Pasamos. Va, Gontzal, erki egin da, venga. Apo. Venga, Ibai, gelditu gabe, animo. Torio, hemen, Gontzal, hori. Ez, hau, bai. Hori, kakena, Gontzal. Jeitsi bar duzue, igo duzuen ekutik. Buelta eman. Xeleta. Venga, Kapitaina badaki. Apa, Gontzal, ba, erki. Bazamor, venga. Motz-motzean, Ibai, oso ondo. Hor goitxik ona. Lasai. Ira, betxu Oso ondo. Oideak eta zele. Hon motxian. Aldau. Bai, Samor, hori dek. Ba. Vinkulatu bestea. Venga, Gontzal. Zezabiltza hor, Venga, Samor, venga. Segi, Hori ez da kirolegea eta negargarria da. Manu, zu horretaz arduratu. Samor. Ni danataz arduratu behar naiz, Julian. Ez pasara jeisten, bertzek izin dute igo. Hori de, Gontzal. Venga, Gontzal da Samor. Samor, Listo, topatu aldontatik enda pasa. Vale, ya está. Askatzen denian ordu bai. Hemendik, montzo dakak, hemendik. Banderina. Orain da jora, orain bai. Eta Xeleta ja libre. Gora, Samor, ja. Gora, itxo eta askatu ja goitua. Bandero ja mosketa ja jatzalai. Hola ez. Hola, tensatzen nahi, aiz. Pasa bezaldea. Kontu, beraka dator, kontu. Pasa bezaldea. Lasai! Hostia! Oye, itzundutea beste mosketoian ganean balio da? Zuek ezin duz ezer ukitu. Aitor, ezin duz ezer ukitu. Libre mosketoia, mesedez. Eskerrik asko, majo. Venga, llora. Ondo Osea, aiak. kiroltasun falta ikaragarria. Bueno, zeuetaz arduratu. Joder, ya vale. Julián. Hor dako zelaia. Esaten ari da. Mierda naiz, isilik. Bakargo hartuko dio. Isilik, etxara kapitaina. Eta etxara kapitaina. Badaki. Animau. Gainontzeko zein mierda Baina dako naiz. ikusten ari naiz. Hainbeste kexa, dago uste.
Venga, Samo! Samor, hartu arnaza eta pentsatu hor! Hartu ja, hartu Ibai. Ahola. Ondo, Aiora, ba. Mosketoia soltaza, Samur! Ibai, hostia bat emaio, me caben Dios. Venga, Ibai. Vale, Aiora, ez hartu. Juan bestea Samu! gemila. Hartu za, mosketoie! Venga, Aiora. Venga, Samor. Aiora. ¡Apa, Samor! Besta, Aiora, besta. Aiora, besta aldetik edo. Ja, lotu. Ondo, Aiora, ondo. Ondo. Ez diola usten besteak, bosketoiak askatzen? Venga. Bueno, momentuz, empate, bat eta bat. Bana, gogoratu denbora, Samor, bendurri gabe! Bat kendu! Venga, Samo! Aiora! Ibai, utzi zan. Bueno, ez, festeko behar du, lasai. Ondo doa, ondo, Ibai, ondo. Venga, Ibai, heldu. Heldu hankakin, Ibai. Bai, eskubi aldean jarri. Ibai. A ver, Ibai, entzuidazu. Isma, esan Ibairi eskubi aldea pasatzeko. Venga, Aiora, ondo, Aiora. Osea, pizkaton banderinaren aurretik. Vale, paso emetik. Me cago en 10, que tienes que demostrar, ahí. Talde bakoitzak badauka ere bere bigarren banderina hurbila, Eta gogoratu ordu erdia dela, ordu erdi, 30 minutu. Che, ya, hemen, suelto sagegi! Ah, esta tardura, es un molestetan bazaben gube hay algo, molesta o no me jodas. Ni, se molesta. Joder, ¿sabes temporada guztien beste mandarinen ganean? No. Lasai, motei, lasai! Lasai, motei! Venga, Aiora, venga. Venga, Samo! ¡Apa, Samor! Ukitu gabe, Jerren, ukitu gabe. Venga, jarri banderina. Txoin, jarri banderina, txoin, Jerren. Venga, orain. Teresa! Txoin. Orain. Saca donde no hay, Ibai. Ibai, donde no hay. Lasai, Venga, momentuz, bina banderin, Eta denbora aurra dijoa. Venga, va. Hori da. Oso ondo, Ibai. Ibai zer ontzaio ba. Dagota. Oso luzea dago, askatu. Venga, Jarren, Ibai, zer daukazu? Mosketoiak ezin derokutu, besta mosketoiak, chaval. Kapitainak izin dut aukitu ezer, Bai, besta mosketoiak, Mosketoiak bai, bino, hori da. Ai, ese, soltau ez moiu india tokitu. Barkatu, kordelan dau. Vale. Kordelan dau. Vale. Egurra, atea, dana. Hau, bale! Ibai, zure esku dago. Kapitainak, minik hartu gabe, Bai. Vale, ondo da horre, molestatzea, baina minik hartu gabe. ¡Apa, Jarren! ¡Apa, crack! Bai, ja zaude, hori da. Buelta. Ibai lertu zagabil, Otu lepua, lepua atea. Ondo, Ibai, ondo. Alex, gorrika! Hori da. Ondo, Ibai, ondo. Lasa, jarna. Venga, buelta manuai. Isma, bira Ibai non dagoen. Ibai, ema, buelta. Venga, Ibai, buelta. Beste aldetik etxi behar du, Lasai. Bale! ¡Vale, ¡apa, Jarren! Venga, Teresa, venga, buelta hor. Oso ondo, Teresa, ondo. Ondo, Ibai, oso ondo, Ibai. Gogoratu denbora kontu badala, Aia kasi zaude, Mugitu, Isma. Alex beko jodiute. Ze hostia ez esateni! Jodiute zauzela. Iruz, me caben Dios! Ekaben dion ni hostias. Megales! Zer, Alex, aizkandar etorri berriro da. Nire zahar batzuta gozo baina ditu. Venga, jota zua! ¡Apa! ¡Caben Dios! ¡Tú! ¡Los huevos! Danak eman, danak. Gainera begira gurea zen zegertu duzun, Teresa. Isma, ahostia! Bea kazidiata, ahostia! Bai, guan askatzen, pazientziakin. Vale, lotu. Nahi eta ezin da zanpatu, Nahi gabe zanpatu. Venga, oso ondo tere. Hau, bai, kontzentratua. Zure lanean. Oso ondo, Teresa, hortze gaude. Teresa, azka, olvídate de eso. Azka bezala, hostia. Azka bezala. ¡Apa, Alex! Venga! A ver, cuadrilla, isilik. 5 minutos falta dira. 5 minutos falta, Venga, Alex, 5 minutos! ¡Opa! Arnazta zikenen iziostezu hartzean, majo? Jontxo, orain. Puzkerba, bota goia, puzkerba! Puzkerra bota gure bozu.
Bueno, gorrik aurretik 3 banderin eta urdinek 2. Alex, berdinketa zure eskutan dagoela. Mundial, Teresa. Teresa, primeran Xavi. Primeran. Alex, Jerren, venga. Hori da, Teresa. Teresa hementxe dago. 3-2 momentuz, 4-2, iritsi bat duzue. Venga! Hau, gira, hau, pizkat, a ver. Alex! Jodela debil. Lengua azteko haula. Erki tragatu erazten ari zait. Berdinketa hotzen dagoela, zuen eskutan. 3 minutu falte dira, azken 3 minutuak, venga. Besoa, la hostia. Bezu, ongoak, Zer dauek, zer? Toma. Momentu bet, ahora si tienes más frutas. Ointxe, venga. Caben Dios. Hostia, barka ustia ikusi. Ze ondo, Teresa. Teresa! Bai, ez uste, un hijo puta. Nik ikusi nun, eta horregatik raiatu nintzen lehengoan frogan, zebe, zuta moto. Horregatik esan ditut. Emaiok hostia bat. Te lo juro, ni naizor nagona eta hostia bat ematen dut. Venga, Me cago en la puta, hombre. Bakoska. Alex, venga, Alex. Zer zaude hor, ematen zu urdaizpiko bat. Zirikatuta, venga. Tapate zieketa. Eman, eurra. Eman, oin atzako ya niau. Me cago en Dios, ya potostan Venga, Teresa, venga. Heldu! Utzi hori ikurra, banderin ja. Si soltaba laiz, Alex! Manu, orain. 4 eta 2, gorriak aurretik. Hostia, me cago en Dios. Azken minutuan sartuta gaude, azken minutuan. Imposible. Me cago en Dios, qué librada. Venga! Bola igo bazizaitan bezala hemen hola. Horri! Puntu dena, para! Baina ze ari da? Ismari tiratzen? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, talde gorrina! Gara ikurra! Hartu gara ikurra, talde gorrina! Denak! Urrengo lau batian. Cristo Zahar bat dando gaur bai. No te salgo usted. Atzoko parrandan. Primeran, tíos. Tu máquina, Ya, tío, Tere, ¿qué pasa, crack? ¿Cómo me la está haciendo tragar lo de la débil, ¿Cómo me alegro? Eta ni. Benetan. Mandarin gehiago que dituzte? Toma por culo. De por año más hacía que hace parea. Arabiak zintzili. Gusta behor. Zeo zerrez, milaka gauza egon dia. Ez ari dara gustatu. Baldakizu eze kantatu behar dugun? Bat, parrandani, bat parrandani. Bi, ez naiz ondo ibili. Holan, ez erregitia eta sarea ez igotzia, rabia moten dik. Morrua. Baina ikde asko ikestukin, A ver, oan, txon jon etorri arte? Baitor, kontuz. Parrandero, etorri honea. Ha habido pisadas y todas esas. Que jabadik. Hostia, ez tenías que haberlo sacado. Orgoian. Gule galak zapaltzen. Bai, guk ez dugu ezerrekin bera izan da zidana. Bai. Venga! Abel Nolazan, bat, bi, hiru, gorria! Bai. Apa, equipo! Egiten esan dizute, hostia. Etzin gehiago, Euki bekizto suertia. Engantxa igondo mosketoien beste mosketoien kontra, da ni pala hostia ezinean mugiu. Euki bekizto suertia. Tipori ez da bat ere garbia. Kabroi bat da, se le ven la cara. Eta horrekin problemak izango ditugu eta dituzte beak ere, Las patadas que me ha reado. Ay, yo te juro que soy yo me lío a hostias, Tiene que subir Julián a separarnos. Manda baina dizute ala? Horre ingo dezutelo?
denbora asko galdu egin dugu lehenengo ez, bigarren pertsonakin. Eta hoi izan da txarra guretzat. Alduano, sí, pero... Indosu eta fuera, tranquilo, Raichi. Kadu jo eta fuera, sin más, sekadora jongo agaz, eta ya está, baina ben, ekipu gaz, onerako eta txarrerako. Heavy metal a tope, mekabin sos. Renguan, Lotuta zarzales. Bai, solte, soltatu! Ahola, eta gero behak ipini dugula, kontra. Orduan, zintzen soltatu, itxesun hain indera, ni tira eta tira baino, ja. Hanka bat engantzauta. Zuria barrun? Da bere mosketoi egola jarri, barrunez, kontra. Orduan ez zintzuna eta, zintzan. Ni tiretzen nion, baina... Lehen egunetik hasi ziren. Traba egiten erdian jartzen ibaian gora joaten ginela. Gero bestean, beti gauza bera. Lehengo astean ere, sokan asuntoarekin irabazita izan da ere adar jotzea eta honetik ateratzen ahalegindu ziren. Eta gaurkoa lotzagarria izan da. En ningún momento, ni bakarrekin dotena da, mosketo jaitzi kordelan. Ez doa hacemos ez ostikadak, ez ezebez. Ez, ikustazan gainea. Baina ezke tipo gaina arro daude trampa horiek egiteaz eta jokaera hori izateaz. Berezat okerro nik. Gara pasatuko dugu minio, gero bat gartzen bat dugu. Oie horrengo esteko ez du izango eta... Halo. Venga, Alex, txaburua, Gora. Azterketa bat, bakarrik atzio. Listo? Homezte, bukatzen mundu, Venga. Listo? Gora. Salde pasa. Altza buruk, la hostia. Etizte gola izango, Hori bat, beste planoa hau da, jarri arpegia. Eta bestean nik egin nuena. Ni gutxiago Teresak makina. Onda urneaino hartzea, azkenean nik hartu garen urreneko eta esan diate hartu urreneko eta. Pues vale, hartuko ez lehenengoa eta... Banderin hartzen inpuntanti piztea hartuko ez lehenengoa eta horreateako zan Teresa. Eta oso, Aster. Bai, bizuge. Bai. Azkarrena izan da, Teresa. Bai. Horizontalian oso zaila da, horizontalian... Ez baina, nik ikusi zen nola jona izan iskinetik, da. Hola, ez zan nahi zaila, hanka sortzi zenun barruaino, aldatzen zitezun, berriz aldatzen zinen. Ez zain, azkenen taktika da, teknika. Galdu bat dugu, nuko errogeita hamardani errua. Taldeko froga bat egon naiz mazo palurdo, sabes? Pentsatu dut nudo askatu behar zala, luego ikusi dut mosketoia eta no seke, fatal. Eta gainera mazo impotencia. Gutxi fidatzen diana bera da. Ez que psikologikamente guztoko jaten horri txekitzueri emotea inmunidadea bakarrik jodite harren psikologikamente. Bakatuna zenean... Ja, horreitik ez. Ez zaigu, konbeni, baina elitzak etxarra izango, Zure malzuzkeri hori gustatzen zaiz. Kabroia. Egonaz bajatan eta egonaz entzuten da. Ni gure joan duelora, abiso mesedez duelora gure joan, eta en plan de, toma, inmunidadea. Gainera ni daukat vertigo. Vertigo dabe? Bai, eta ez dut esan, y me ido ahí por ahí en plan, boa, chaval. Ez que, flipauta. Jakin behar dugu, hoi. Junda, Aitor, egiteko ordena eta jakin behar dugu bera, hoi. Vertigoz, la hostia. Ni egon pentsatzen momentu baten, nahita egiten aldeu. Naita galtzeko, benetan, eski ikusi zaitutan, han geldian, hola, nahi ezagizen, eta pentsaudet, baina naita egiten ari du. Baina hau da emakumea, dena, ebitu. Justo markean. Nik ez diote ine. Piste dago gaur gauen ez dutelako elkarrekin lorik egin. Lehenko, oan esan dezakegu, lehenko larun batean, eskuari hortik endo, ez hanka sartu. Zer da? Txoto barik, ez dakagu txotua. Hau kontutan hartu, gaur gabean. Ez zakorik, Iepai! Homena, aterpe bateago gogea, hori argi dago. Nik, oa indigen ez dut izut, bai zure eta bai direzioa eta bai putitxeko madria ere, igualtzaia. Ez nik eta ez nire ekipuak. Olak igualdila egin, ez tegur pasako. Daga, taldiak! Hemen gaude, torri!
Bai. Lepoan hartuta segi aurrera, bakizu. Az gaitezen. Gorrik, zorionak, gaurko irabazleak! Eta gogotxo ez daiz ba? Hombre, joe, ni kriston postazune ekot. Bai, barkatu Julian, ni hasi baino lehen, proba estartzen gauza bat garbi dakat. Joku garbian probetan. Eta gaurko ikusitokoa, bai kapitainen aldetikan, baita ere manuen bukaeran, izugarrizko txarre egin dezu. Niretzako, detekzion handia. Bereziki, etxen genuna, beste gunean, aukera bat dakazula oso polita. Horlako programetan, zure burua, nahiko ondo geratzea, eta gaurko jarreakin... Ez dakit zergatik diozun hori, ez dakit gero hitz egin nahi duzun, edo... Usteet, aurreko proban, gauza berdina fakizatu zen horrekin, behatzatera ez dakit zer, horlako jarrera benetan... Ez dut inolako jarrera txarrik izan? Ikusiko dugu, nire aldetikan, eta beti izan duzu berdina, kirol mailan, respeto handia eduki behar da. Alex eta Iparra ustegon zientzilikan zarean, eta Parra eta txaloka egiten, usteet, gaizki zentziliko. Non, ni barkatu behar. Joko estampo dago. Egon dire gauze batzuk ez dira onargarriak, adibidez, astea holan hankan, kendutean nire mosketoia bestea solteokin dotenean, holangoko gauzak... Nire bihatzare horra harrapatuta gertu zaiak. Bai, Baina ginorrai kejatzen hasi, porque, bueno, jokua dek, eta beste kejatzen ditu, nire nau kejatuko... Ni hasiera. Inaziok, zuek irabazi zu eta listo. Hasi da. Berdina. Bueno, nahi guatzai, no me gusta sola. Bate edo bestia, biak emazatzen. Barkatu, niretzak hori da... Dana egin dira eta listo. Nahi, Mana, hitz egin dezake, hitz egin dezake, hori bakarrik hitz egin behar du. Eta puta semilla bezala hemen gaua Hil bakarrik hitz egin behar du. Bale, jarraitu hortan. Hostia. Bukatu ja, hemen bustitzen egeituk eta. A ber, guk momentu bakarrean ere ez dugu planteamendu arrarorik egin. Baina ikusita bere portaera azkenean erantzun egin behar duzu, epaileak, eta epailea naiz beste gauza batzuetan, gauzak mozten ez dituenean bere momentuan. Horregatik erren naiz horren beste, etzeolako eskubiderik froga horrela itzorra. Zu hemen etzara epailea, eta denbora guztian, ari zea, ni behira, eta nire ez da gizer esaten, bakizer eta bakizer. Hortan esartu. Zuk animatu zure taldea, hitz batzuk ere izan dituzu, animatzen zure taldea, baina joko zikinan aritzeko, eta hori guztiok entzun dugu. Baina nire lanian esartu. Ez da nire animoa. Nahiko lan baduzu hor, nire lanian esartu. Nire buruarekin nahiko lan, dudik ez dut horretan. Bale? Eta bueno, zorionak benetan oso ondo, Teresa, eskerrak aula zaren. Eskerrak, beste behin, eskerrak. Ganea esan da, tranquil, joana. Hemen indartzi izatea, ahul izatea ikusten duzu, ezta? Jazta, esana dago. Eta bueno, talde urdina, galtzaileak, porrota, Aitor, zuk hartu dituz erabaki batzuk? Bai, niretzat, ikaratu egin naz, ez nuen espero, holakua. Baina, beno, ja holan erabaki hartuta zegoen, holan egin behar dut. Fiston fallu indiat hori. Eta adibidez, zuk aposten duzu, bai Gontzal eta bai beste batzuk, Zamor ere hor bigarren. Ze pasada, Zamorrekin? Zertzen nuen? Nirekot bertigoa. Bertigoa eta orain esaten duzu? Bai. Dara bezkio beha aste batzuk hemen elkarrekin? Aurreokon, Isma nola ibilizan ezaten, ez tala kejatu behar, mina dakazunen, eta pista ikez emateko, eta zera, ez dik ezer esan. Baina zuei esan? Txo, nien eukitzaite. Gora itoi, panderin hartu eta jatxin dek. Eta horrek txalo bat mezi. Eta zenba denbora galdu du? Zenba denbora galdu du? Jakin baldin bazin, azkena lagako zen. Bai, eta? Gainetik, illo, panderin hartu eta jatxin. Bai, eta zu hor, porrota. Pues porrota. Osea, bintzat, zuen artean. Eta bere kulpa alda. Beste aurrean ez dut esango. Baina zuen artean, jakin barko zenukete zer dako zuten eskuden artean. Nahi duzuna protesta egin, Alex, eta nahi duzuna. Baina zuen artean jakin zer dakazuten. Galdun dira. Bai. Hemen gaua puta semia bezala pasar dira, oita lau ordu. Bai. Eta hori ere itzengo jau. Bueno, arekin izan da itzen japenak. Aitor, sorpresa. Eta ez atsegina. Ondo itzeite jaure. Vale. Egin berdin itzak. Vale, ez da falta ino zenki hori sola zeitia. Nik entzutu dut ondo, ez dagoet arazorik. Hemen dakegen horrek igual ez ikutziko. Ez, lasai, entzutu dut oso ondo, lasai. Bueno, ja bustitzen ari garela eta Gorrik, irabazleak probonetan beraz, ospatu daitze, hortzen dakazute garaikurra. Teresa! Teresa! Venga, losati, venga!
Bueno, kuadrilla, bakizu, ontxe lasai ederren amaiketako bat, etxera jun, eta jarraitu entrenatzen, baina lasai. Ados, eta probanetan izan ditugu kapitain berriak, bai Aitor eta bai Isma. Baina hemendik eraintzinera, bai Alex eta bai Manu, zuek berreskuratuko duzue zuen kargua. Oso ondo. Bueno, talde ordina, zuen basetxera segi eta ikusiko elkar. Bega, etorri zareten lekuti joan eta alegit azkarren. Bueno. Pakia. Nola aldatzen den gauzak, irabazi edo galdu. Bueno, talde gorria, zorionak beste behin, eta orain, disfrutau. Eta bueno, laizter izan gara berriz elkarrekin. Ados, daga, ongi izan, aio. Aio, Isma. Oin, orduan, kapitan egu aiz, ez? Bai. Me da zure hemen elitzea ordu bat, perfecto, pero bera goaz. Fijo, vamos. No me dan pena, ahora te iba a decir. Hori berdin egon zirenan taka. Arbozue. Venga, chavales. Honekin dakizuela. Julianek esan dituen horiekin ez du inolako arrazoirik. Gu gizalek ez eta kirolek esportatu gehala. Bai. Zartun Julian ezan, helik jana jatzole. Joder, pentsa, hemen kriston ostuak eta hemen vegetazioa eta dokatza, eta bueno. A ver, hostia, kriston pinta honak, a ver, hartzagoia zar. Ez da dojango, hoi. Galletas Maria. Pixkate patxarra falta bustitzeko. Bueno. Patxarra, rigore, patxarra. Kriston guztuak, aproia. Pusin, joda. Osea. Kriston guztuak, Hau da, zekaerun janari ofiziala. Urbeinkatuak inda, honekin ja, ez dugu ja, zebez gritxo bihar. Hoien bihau, repartizinua, janain repartizinuen bihau. Kristoren gorputza. Hau. Kristoren gorputza, a ber, baina. Hoin jungo naz, janaria moten, hola xen. Eskerrik asko. Kristoren gorputza. Joseo, Jani berralde. Hau, Jan, hori da. Kristoren gorputza. Amen. Bai, mutiko hondi xaitxeko. Kristoren gorputza. Hau, erraduki. Me cabe en Dios. Hostia, torri xaitxesenan, sekaderora, da kriston janaitxekiko zuen. Heavy metal! Hau bai. En el momento que diga, ez da egiten, Sego, ya torzi duen, Alex, cago en Dios, no sé cuándo. Eta kriston mozkea hartuko. Bai, nik ulertu dezaket bere honetik aterata egotea. Baina hori orain onartu diteke, baina frogan ez. Eta frogan hartu duten jarrera hartzean nik ezin dut onartu. Orilla baino ere, harinago dantza. Hombre, kontentza dute, hau xeita hemen. Abestu, negatik. Dantza. Horrate nahi da, ebi. Dantza nik ez dut egingo, zuek agian bai, Zorionak guztiei, beste aste bat gurekin. Eta bueno, hau bakizu zer den, zuek bat libratuko zuzenian, eta izanen dugu elkarren berri. Hala, venga, ongi izan, aio! Venga, Julian! Berdin! Hau ikusten dugu. Hau guztu da... Kontrarizimo mogotu adalako gutzako, bera goti beste taldin. Azkenan euken dugu pentsatu egon txalek egotea. Azkenan bere azerra ikusteko apurtzu bet, segontza gure hau joan aduelo. Eta zain dugu, ez da joango. Ribalak, hemen dazkat. Bakargako erronkan, bakargako erronkan batean. Antza denez, indartsuenak, hau pila de, rubilloak dira. Nik indarra, mingainin zauat, beste inunez, indarra. Ni jefi aiz. Indarra hemen dagoetela nik, mingainin. Beste inunez. Eta gaur gitxi. Gaur gitxi. Aztia. Ismak egin duko dela... Aitor, ba igual, bai. Gainera, naiz eta Ismak ez ezerrezan horren inguruan, ni seguru nago Ismari ez zaiola bat ere gustatu gaur Aitorren jarrera. Seguru nago. Eta hemen egoteak bakarrik, ezer egin gabe ere, kriston pasa emango die denei. Kriston pasa. Ezetasun hau barrura sartzen zaizu, ezurretako mina. Benetan, hau, benetako jipoia da, gaur jasoko dutena.
Ez dago nahi txarto, Ja. Ja, Manu, sartu urtezean gekon operazioa eta nik gelditan nahi kapitan. Haude, garrikaia. Jo! Y hau zer da, la hostia. Si con esta Puta ropa... mierda. Kabin dio. Nola egitea orain, nominak eta pin-pan, nola egitera eta denok etxera. Erropa danak plaiz askau. Ya está, hola ezin da. mantak lehorrak aguantatzen nahi gaitok, eta unea etorri eta restu ez da ez balde gau. Aterpea jungo gehala, hoa ingo deula zea, duelua, ingo deu, aterpea bilatu. Ostoputak horrek endu eta pixate. Eske bustitxa da, eske ja. Enbio. A ver, ben barro zer dau. Ostia, martuteneko. Manta zoragarrixak. Kari, bekauen dio, sakatu hotza. Kera, me vas a sacar? Eta pustin gaitu, gero lehorrik ez dira. Ez aldeoa martxain behar. Guain ez, itxuentzak, horri arte hau. Hotza akatzen ditu. Gero plai ingo zain. Gero, ero. Venga, aterpea. Epa, cuadrilla. Bueno, taz, Alex? Traeste guztiak hartuta, noa zoazte edo? Aterpea bat, Baina araboak araboa dira, osea, galdu zuen eta hori da zuen lekua. Araboak araboa dira. Anei joain ez aiazi esaten. Txabola mejoratu eta hostia, porque hemen da hon vegetazioa egin, horre eztek mejoratzen, ez baldin bezkite Leroy Merlinetik oso puta madrian lekutikan, ekatzen tejabanak eta hostia. Bueno, baina uain arte aurreko asteetan nik esan izan... Erropa bustita zazkau, erropa mierda hau bustita zakau. Alex, gauza bat. Dana motxilan zagaure bustita zakau. Honekin bai, ergi asko, eta zean onda ez dira konbentzitzen. Bukatu duzu? Gutxi gauza bat erratik. Zezan berde, horrea bueltatzeko, konsekuentziken goiala, bazekite konsekuentziken goiala. Baina hau edanakek, gaxi pasatzen nahi ditu, banire bai. Hotza pasatzen nahi ditu. Metro erdira, nire altura jartzeko nik ez ditzen berdi. Nik ere bakitu jokatzen. Arrea jungo gaitu. Bajau nivela, bajau, prez nago entzuteko. Nio lasai. Baina babetxo jungo gaitu. Lasai. Lasai, baina babetxo jungo gaitu. Lasai. Izan dugu eguraldi ona. Nio normalena hau da. Etxola hortzen zen eukaten. Hobetzeko denbora izan duzue, ez gaur baizik eta aurreko asteetan. Zer gertatzen da? Guk aurreneko engenin. Galtzen denean, eta klima txarra datorrenean hau gertatzen da. Atzeko Motina. ez dit ezerrin, baina hemen zenekin egin eta batzia. Zuekin izan du zarete. Horako osto mierda zeudek eta. Alex, zuekin izan du zarete kamamentu horretan. Ez konbentzitzen. Izan du zarete? Bai, ta. Zer induzue? Ta, itzela emateko bakarri baldioi. Baina, hobetza bat zenuten, eta etzen duten egin. Erraxena da, lasa egotea, ez dit emango ez teketa. Gaur galdu, eguraldi txarra, zaudete aserre, eta gaur, hau da, normale, beti erratzen dena. Haiek kapitaina izorratuta zitxeken, eta kambio kapitan. Ja. Mundu osoa Alexen kontra. Mundu osoa Alexen kontra. Da ez hortik azake. Ez dela, Ik ezateituken guzti puerta errateko pasaka. Ez dela horrela. Babexia jungo ditu, kontsekuentzik jungo alditu. Bale, onartuko eskila. Baina hemen notzik ez du pasako gehiago. Zuek guztiok ados zaudete berarekin? Bai, guztiok. Eta baina hartzezu ezer egin, eta orain, euraldi txarra datorla, ointxe oain kexa. Gola hori zer dago? Beste ekipoa galduzunean ez dute ezer hobetu. Baina nola mejoratuko da? Hemen daun osto puta mierda hauekin ze mejoratuko de? Ez da hola ezerritei? Ez da hola ezerritei? Baina araua da, galtzen dunak gaua pasabar dugula hor. Hori horrela da. Gauzak hortzen dituzue. Ordon, ez duzu aldein bar, baizik eta bilatu behar leku bat, etxola bat itiko. Hori da zuen arazua? Ez, gu babesa egizte. Babesa behar baldin mozue, nik hortan lagunduko izuet. Eta materiala izango duzue, babesa edo etxola asko zere, osea, asko edo haunitz hobetzeko. Ba, hola baldin behar, Bentsat, gaua pasatzeko adina, hor hola ez. Bueno, zuk ikusi guk eman behar dugu materiala, eta beste gauzta bat arrango izuet, atxaldeko 7 aurrera, osea, ja zehazteko, ba omen dator, ez dakite guztiak, baina Bentsat euria geratuko da. Atzaldeko 7 eta biharko ja beto. Eguzkitea eta txabelden begeten bo askoak etziok. Bueno, nahitu arran, txarnaia pasata da hola,
eta hemendik aintzinera, datorrela hobeto. Eta jazta, pasagaba, eta inen dugu duelua, eta jazta. Eta datorren astean irabazi proba, eta holako komedirik ez duzu pasako. Bueno, datorren astene etza zuen, manu izorratuta zio eta beste zeba tengo ja. Eman berriro pentaja. Ez dela mundua Alexin kontra. Nei, materiala geri arte, hamen digen Kristo egizten moitu. Bai, egoskorra tipua, me cago en la bar. Seiarat eta jasoko zuen. Ez ba, nei materiala geri arte hemen digen ez da lehen armaituko? Nik materiala arat bidaliko dut. Ja. Eta, nik arat bidaliko dut. Eta azpazaudetean, eta denbora galtzen baldin moduzue, zuen erruz, zuen errua da. Nik materiala arat bidaliko dut. Hemen baldin mozaudete ezin zuen lanik egin. Gero zetorri esaten ez dakiz zer. Bale? Venga, ondo pasa. Alboada. Hanka ez ditxo sentitzen. Sergio Rambo moruan. Tori manta batzuk, ero plastiko handi jau ere babesteko. Eta behar den bezala hola pixkate estaltzeko eta uren gandik eta babesteko, bale? Eta gero Aitor, kutxarita, pixka bera, gorrotxak eman dugu kriston berotasuna. Osea, hor, hartzaren besarkada edo. Alik eta bekin pasak gabo, bale? Venga, agur, aio! Ez que nola moldatuko gea. Azkenean, plastikoan mesede ingo zertako. Ez que arropa guztiz guztia da. Nola aldatuko gea, biluzik lo inbarko dugu. Puta mierda. Hauek kendu, osto hauek eta banak kendu. Danak kendu, Danak korritzen dago, Ezagoiak. Osto puta hauekin. Zer tapatukoan. Bentsat kondizio minimo batzutan plastikoa, plastikoakin. Goran da jarriko dugu, eta egingo dugu lo. Inberdan bezala. Jepa, talde ordina! Venga, atera pixka batian, mesedez! Kabintzos. Kriston eguldia. Gure denbori. Harrio! Hostia, ontxe, berotu ganin oin berriz, venga. Bai, ikusten dut. Ongi berotuta. Isa, txandota. Jantzitzen denboa getxe tartatzen jau. Kremak eta utzi geroko. Olituak Kremak geroko. Olituak nahi Ze, hotze! Hostia! Eta nekane, lehen aipatu dizut, sobera atzian zinela, ez duz aukererek izan hor lehian sartzeko. Zeo zer esan diozu ezagita Aitorri edo... Bai, nire nominazioa bere antzat izango dela. Bai? Bai. Osa, garbi daukazu bintzat? Bai. Eta bertien eskak, zuek ere ez duzu parte hartu? Amorua, impotentzia. Impotentzia? Asko, baina beno. Ba, argitu ditzagun gauzak. Ze talde horrek hartu dira erabaki bat, eta berai esker, norbaite jarraituko du bertzazte bat eman gurekin eta lasai. Orduan, berak emango du botua, baina ezingo du jaso. Bale? Bakas honetan, talde horriak erabaki du, aste honetan inmunea izango dela, osea, libre, Gorrotxa Berrize. Beraz, Gorrotxa, gaur ez duzu parte hartu, ez duzu aukererik izan. Ez dut aukera hori izan. Konten? Ez, kontent ez. Haudan ez dakate peligrori juteko, baina ez dut ondo hartzen. Gustatuko ditzaieke horre kanbitzatzea igual botua. Beste batzuk moruan beste oportunidad aukitzeko. Beraz, zorionak, berri hona da. Bale? Eskerrik asko. Eta orain ja bertze alde txarra. Nik nominatuak behar ditut, duelistak. Alex, badakizu zer tokatzen den orain. Nor jartzen duzuen arriskuan eta zergaitik. Pentsatuet, ez dela justu izango parte hartu estun bat nominatzea. Nik kasu honetan, beak hala eskatuta eta egitea zen erabakitea niko horretxe jarri, Edurnek bere garaian jarri ziren bezala. Zuk pentsau kapitain modu? Nik pentsatuta nagenetako izenetako bat zan. Nor da? Zamor. Zamor? Bai. Bueno, orduan zuk eskatu duzu, eta zergatik bat? Sentitu dalako, euneko 50 porrota ni errua izan dalako. Eta, bueno, pues, sin más eskatu diot hori, durora jutea. Bakarrikan horregatik, ze gero ikusi zaitut taldetik nahiko aparte eta nahiko bakarrik. Home, negoen, hori, raiatu da moduan, ez? Txarto egin dut, no seke, nik
buelta asko ematen diot gauzei, orduan, baina, ondo sentitzen naiz, ekiparekin oso ondo, bai. Ismak ere errandu zeo zer, aste honetan, entrenamenduetan, ez dakizu ere jarrera aldetik, alda? Bueno, ez. Da bere pentsatzeko modua. Nik entrenatu dut besteekin moduan, ez dago problemarik. Bueno, dolora eta dana matera eta listo. Bueno, eta gainontze guztik, bakizue, erabaki bat hartu behar zutela, eta, bueno, hor txendeko zete ontzia, izena idatzi eta arrazoiak eman. Eta gero ja dena argituko da. Venga, ba. Ados? Bueno, gero arte. Ze prisa handituko. Venga, Zamor, zaindu, gero arte. Ne irutze zait baita ere Ismak Aitor nominatuko gula. Bai. Bere ustez lehengone txalotu zuen bere jarrera entrenamentutan, da ondo aizala eta hori. Eta azken aldin hori fuerteko zatzeitula, nominatzeitula beak duelotako. Partizipatu ez dut batei botu ematia, eta justu beritu. Jokuan niri ez dit parte hartzen utzi. Nik uste dut bere estrategia txarra izan dela, ordena aukeratzen, pertsonen ordena, eta horregaz segatik. Etxera joaten banaiz, nahiago dut indar batek botatzea etxera, eta hori dira motibak, eta listo. Zamburrekin duelutxeko parekau izango gala burruki eta sin más. Menez? Mutiezko baten kontrain nahi duen, bere izena dipa. Izen batzuk ate dire, bero bakotxak elegitzeko. Bien, honek zementa aporta aldea bez, Horratze xabakasua? Ikusten dolako gogorra eta fijo bultatuko dalako. Ez dut ikusten problemarik berak kanporatzeko, horregaitxik berantzako botua. Eskerrik asko. Heavy metal! Eskerrik asko. Bingo segiz superen kontara dituneaz. Bale? Indartxonetako dalako. Bestik, elegitu dute, ni, Aitor edo Gontzalen artin. Ez dakigu hain bakotxak zein egin ez dakigu. Baina irun artin egongo dela bai. Leheno nik uste gehiago kontuan hartzak nula, talde bezala probak iteko eta aurrea juteko, eta baina ematen du bakoitzai dela bere buruakin ere gehiago behiratzen, pixkat hori banatzen nahi gala. Nire burua peligurri ikusten dut bai. Oka. Mentxe, sekadero totalian hemen. El no va más. Increíble. Todos veitxez, sekadero club. Business. Hotel herria! Hau bai, hotela, hau bai! Heavy metal! Gorro ge? Gorro... Ni! Gorro! Gorro, basurdi ematen zuen, basurdia! Basurdia... Zu gizan zaz, ez. Ez! Oizpo gala horra, izan da. Bata esaten, galdera, eta bestia erantzuna. Gaur jaie, Kristoren gorputza. Zua, eskerrik asko, Ai. Mugitzeko. Ai. Kaderi eta hostia denak, librautea. Igual jendie, txarto egin dulo, eta igual hori abantai ematen dit. Iepa, egunon! Joder, hau padrilla formala. Ja, nire zain edo? Formal. Nire gaterako gara pixko bat? Nahi. Hor... izetasun gutxigo dago eta orduan hobeto biliko izate. Bueno, egunon, hementxe daukagu Isma ere gure zain. Egunon. Zer moz gaba, Aitor, hor ikusten dut eta hotz ez eta... Hotza pixke bai.
Baina ondo. Gorrotxa, zuekin alduzuko kutsarita edo? Bueno. Zuek aukera guztika aprobetxatzen dituzu, Ni bakizu, nik topera beti. Bai, norekin, Aitorrekin edo norekin induzu? Bere ondo nuen dilo, Bere zurrukak aberreko fila nahi tixki. Kristo zurrunga eta itziarren onduan, bai. Ondo. Hala ere, Aitorri nola ditzen diozu? Potrozuri edo, no? Potrozuri, zeba? Beraz, esan potro eta azkenean potrozuri, azkenean. Osea, hola, sin más. Sin más, bakizu. Zertzo, hilerik gabe, potrozuria horregatik handado? Depilau? Bueno, azkenean, atzo, Kristo movida, hemendikan aldeitiko mehatxua edo intzenuten, botatzen duten, azkenean gaua ez da inbesterako izan, ez? Zakit, jarrera pixka bat sufritu barra zutela. Eta, igual ez duzu uste, baina... Gauza badek sufritzia eta beste gauza badek. Azkenen entrenamentua da gaula, segituen berde jaula, eta hemen 24 ordu bustitzen egon da. Baina hemen da kontua, zaindu behar dela, zaindu. Hemen zio, baina sukarrare honea etortzek. Nei hortik junta ez diak irabaziko. Urrengoan irabazitak itxo. Bai. Eta ero, zuk izan zen, eskeman urra dago lesionatuta ez dakiz zer, lesionatu? Hartu harri bat eta puskatu bezuan nahi baldin mazo. Azten bagea pentsatzen ja, ez dakiz zer eta... Nire netxok eguneko egunen, baina hor jun nion. Arrazoitea nitzaka eta ez ditiri emango. Zuk nahi zuna pentsatu, Isma, ez dakit, aitzakia. Bai, azkenien, atzoko proba benetan decepcionante, ez dakit nola zan, ni aldetikan, ze ez da bat ondo ibili. Kontrare bai nahiko justu ibili zan. Oso justu. Para gero utego, Zamor, bukatu zuen behintzat, eta xierre gor zintilikan, baitzakerik gabe. Eta Aitor, atzo kapitain izan du zinen, eta... Kale, lehenengoan kale. Kale. Eta Ismagi jaja, parekin, baina beste tegeken, hobetu nintzun. Orduan, ojo. Arexek Zamor nominatu zuen edo izendatu zuen. Harin justuena da ere, nire taldeko batzuk ez dutela parte egin proban. Bai. Da batzutan euki behar duzu fair play, nire ekipoko batek ez badu hori jokoa jolastu eta jutea duelora. Ez direla erredunak. Ez da justua. Bueno, aizo izango zela lehendabiziko duelista. Eta orain, hemen ere erabaki bat hartuta dago, orduan, guazen irakurtzen. Lehenengo izendapena, Gontzal. Gontzal ere? Hirugarren bat bai. Hirugarren bat ere bai? Espero duzu baietz, bai? Bai. Joder, bai. Mezo zer raro dago. Lautik lau. Osea, bost. Eta, zagatzen du, Tarrango nuket denak, ez? Ez, bera. Aitor. Ez dakit hau nereak bete ote zuen atzo esan dakoa. Nekane. Hoi, bakata, nekane. Sudupe. Osea, Sudupek bi jaso ditu. Bi? Bi. Bi boto. Bat, nekane, eta bertzea Gontzala, berak esan bat imadu, baina, gainontzeko guztiak Gontzalentzat. Zer, eskatu duzu botua edo? Ni, bildu ginean, eta argi dakite dueloak o froga bani baduen, ni voluntario beti jungo nazela. Eta etzion beste inor igual boskatzeko, argi eta argi Zamorrek ere bere arrazoiak esan duen bezala. Ale? Bai. Zuzera kapitaina, alda honena taldearen zate. Behar, kokuak baldin behar joteko eta eta ondo egin da bueltatze baldin behar, gutzako obio izango. Eta jute ez baldin behar, goguak ineon da juteko, amorruak inoen digan hor segituke. Eta aguantazak hori, amorratuta dola. Bainikan proba asko daude, duelo asko, bainikan erakusteko badago asko, baina indartsuenak ahizate bihaltzen. Eta hemen duelo batin edozenik irabazten aldu. Bai, baina norbera jagi behar du, bere burua duelatzen eta presioan edozer gauzarako. Zaila da ulertzea kanpotegan ikusi da behintzat. Baina, Zamor lehenengo duelista, Gontzal bigarrena, momentuz bi mutil, baina nor daki, hirugarren bate falta da hemen. Eta orduan, Isma, hori zure dagokizu? Probak hasi baino lehen, erakutsi behar dizute zein da indartsua benetakoa, eta holako irizpideekin gaurko izendatua izango da mutil bat eta indarra. Bere jarrera entrenamentuan oso ona da, eta oso ondo egiten duen entrenamentuak, baina gero probetan atzo behintzat kale egin zuen. Asier, izango zago urrengo duelista, baita aukera Aitor zenun, Alex kapitan zalako, baina atzoko proba benetan urdinak
nahiko kaskatu ireziate. Asier, erakusteko aukera dakazu, Gontzalez Sala eta Zamorrekin, eta bolo potente. Bueno, Jarren, hirugarren duelista, eta mutilen arteko duelua. Lendabiziko aldez invictu zen. Nola hartzen duzun? Zaiteko naiz dena maien, eta ez dut irausten, pues izango da beste biek izan direlako nimnobik, eta merezimendu osokin segituko dutela hemen. Norria oka potente izango da, hori ziur. Eta, hiru duelistak, bakoitzak laguntzaile bat aukeratu, eta seirak joan ara. Por cierto, uretan zer modu zabiltzate? Buah, ura. Ondo? Gontzal, ondo? Ba, ondo. Vale. Jarren? Ikusiko da, gero. Ikusiko da. Eta Zamor? Gaizki. Gaizki? Zuke laguntzaile hon bat aukeratu bazpare eta gero-gerokoak. Ados? Venga, gara arte. Eta, neskak eta, aprobetxau aste hau, Beste aste bat hor gurekin eta hobetzeko. Eta Aitor, espabilau. Eta gorrotxa ez lukartu. Hogeita hamazazpi urtean ez baldimek espabilau, orain aste beten espabilatuke. Zu ere espabilau, kapitaina, zu ere espabilau. Behin eta berriro eskan dugu, indarra ez da gauza bakarra. Ingoz eraketa. Hau da, eta dueluan edozein gauza gertatu daikela. Orduan, ez da bakarrik indarra izango. Eta nik uste, astentan, Aitor honi, kritiko bat jango zela, seguro. Nei legitu dira, Justu komenta egin dugu baina leheno. Esateko nahiz algito hobekin egiten, Aitorren laguntzakin, da. A ber, akautzen dugun eta segitzen dugun hemen. Edekon nekanekin oso ondo. Da makina bat, así que gainera lasaituko dit. Eta, sin más. Oberen egitea, y listo, ya está, sin más. Bueno, kapitain. Laguntza bezala, gongo za? Bai. Niko izuzo. Gokin. Mantakin da guzti ditut, igual guztitzeko txarto. Bero pixka atola ezatu eta gero ja... Berotu gaitu elgarrekin pixka. Gero urotzetan sartu behar balden baina eta horre pereza galanta. Debaldetza jungo. Debaldetza jungo. Gero apaia, apaia patu gehiak. Apaia, o Coca-Cola, o kafia, o... Coca-Cola batatik. O reskatia. Reskatia igual, reskatia. Nik hasiera baten pentsatzen nuen kapitain bezala, ez jutia. Komerizala igual ni ez jutia, akaso mesedeo igualitia da katalatzea, baina eskatu dit eta eskatu golden bait. Ez diot ez zetik esango. Nei matzian, hasieran lehenengo egin. Hala laguntzaiek. Eman, deitu. Venga, venga, ánimo. Ánimo, chavales, venga. Ota zua horre, mekabin sos. Venga. Venga, bikote, hemen jarri mesedez. Antxe heldu dira, así que jarri hortxe lasai, Jarren eta Aitor. Potro zuri. Venga, bikote, hemen. Bueno, zeikote, ja laguntzaileak eta aukeratuta, eta ja ekipo gehiena hemen, zehan bakarrikan 3 edatzen dira. Karo, indakoaz konstiente zarete, ze gaur ez du importa nork galtzen duen, indartsu bat galdu behar duzue, eta datorren astean badago bertze proba bat, oso garrantzitsua. Eta indartsua zuek esan duzu ez, azken proban, 3 hauek zauden otxe buruan. Horretaz konstiente zarete, ez da guztiok? Bai. Nekane, ez dugu ulertzen duzu? Ondo indako estrategia edo... Ez dakit ondo eginda dan edo ez, baina justuena iruditu zaigu. Justuena eta datorren astean galtzen baduzue, agian gogoratuko duzu, eska aurreko astean hau eliminatu genuen. Dakaunakin aurrea? Bai, ez da besterik, baina eterran erabakek hartzen diela eta beti ondorioak esaten diela. Askotan erabaki akaso inteligenteo batzuk besten batek esango liken bezala hartzia obio izango bake, baina orduan baita ere talden ambiente txarra sorten hasiko bake. Eta hobedek taldia batu edukitzia eta ambiente behintzat onak ineotia ez bestera baina. Bueno, berriak giroak laguntzen duen talde honetan. Bueno, duelua, zer izango ote? Lasterketa bat. Uretan inbarreko lasterketa bat. Urjauziak igoin behar. Eta aldenean beti binkulatu. Ura, hotza, lasterketa, urjauziak igoin behar, eta azkenen helburua banderen ikusi hartu. Oso arraxa, ezta? A ber. Zailtasun txiki bat izanen da. Eta da, zeo zer, Ismakin enterratu duzutena. Bantzeko abintzat, bai. Bueno, lastre bat eraman beharko duzue. Kupela izango da lastre. Duelistak eta, horiek eraman beharko dute... Zera kupela? Kupela, barrika bat. Barrika bat. Orduan, kupela hori zuekin lotuta eraman beharko duzue. Eta laguntzaileak orduan lagunduko duzue kupela hori lotzen behar den bezala. Hotzen zate, aste honetan landu dugu elastikorekin besotan persakuren proba, bai?
bueno, pentsatu ondo nola lotu, non jarri aurrean atzean gora bera, eta horien arabera, segurazki, erabakigarria izango da. Gu laguntzaile inbertso lotu hori. Bai, zuek inbertso lagundu kupela lotzen. Eta gero nahi bezute, lehendabiziko urjauzeraino, arat joan, kupela ukitu gabe, animatuz. Eta oso garrantzitsua, kupela zaindu behar da, ezin da puskatu. Osorik iritxe behar du gora. Utxik dago. Kupelak izan kilo batzuk ez? Kupelak izango ez dakit kilo batzuk, ez dakit ustuta do barrani, zer baldin bada, hobeto ez da jatia. Bete eta baldin bada, nego dela. Nola ikusten zuzamor? Lasterketan ondo zuaz. Lasterketan ondo. Harina, lasterka ondo hiltzen zea, baina bueno, uretan, hotza, kupela... Eski uretan, ja... Hoi ez du importa, dana emango dut, dana emango dut. Ya está, sin más. Jerra morda, zer? Gogorra, saiatu alita hokin alotzen eta... Vale. Eta kupela ustu behar baldin bada, hortzen dako zaitor. Baina nik ere onduke dut, Gontzal? Ondo, polita. Ondo, kupela, kilo batzuk... Binkulatu gara dituk, hola, klika, osea, mosketoia entrenatu gillo. Eta horretan ez zatoz otrebeak. Azken proba mentzat, alik usen gero. Iru joasi bain bazkau, iru momentu, hori entrenatzeko. Eta, bueno, gorra, bai. Bale, bueno, sorten guztioi eta gauza bat, iru bikote, iru kolore. Orilla, morea eta urdina. Ni urdina. Zuk urdina? Venga, orilla. Zuek orilla? Hori a tope, eta zuk ordan nekeratzen dena. Bale? Bueno, adibez, orillak hortzen dako azete zuen lekua, joan arat eta hasi pertzatzen. Baga, morea, arat, jarren, eta aitor, zuen lekua antxe dago, bai? Bai, bale. Venga, tirarte. Oberena nik usteet, hemen tira bat eta hemen bestia motxila bezala, erosoago eramango dezu. Ez da hainbeste mugituko, baina ondo lotu behar dugu. Saiatu, gorputza ondo zaintzen, arrokin kontra, uran sartuta, porque, garo, uretekan korri gehiago harin mugitzea, arriskutsua da. Hor pixua dakakela, akaso duetan baldin bago, errexo dek. Bai, besti bat arroketin eskukin asko launtzia. Ez dut dira hotzi barrek ere, limizko bitan inezkero nahikoa dut. Ikusi nola beten den proba. Azkena duetan bali manez, hortzak ez dutu, ikusten dut limizko bitan ahola ongi, mantendu, kupela ez hautsi, eta bukatu arte tira. Inorrek ez dene, galtzi inorrez etelako jutia nahi etxea, baina bat aukeratzezkeoz, akaso zamor beha, indarrez eskaxena ikustetelako. A ber, gauza asko gertatu leitezke. Bati kupela erortzea eta apurtzea, norbait joditzea, sin más, nire karrera egingo dut, eta listo. Gontzal baino gehiago etxegiaz, baina Samur baino gehiago bai. Ez dut etxea joan nahi. La hostia, tu. Hau zer da, Homer Simpsonen barrila, tiko, jori. Buah, chaval. Ez ikutu, jarrian. Asko pentsatzen dugu, Bueno, ez pentsa hori, bale? Pentsa. Pero asko. Begiratu, alako zuloa eta bestia? Ez. Joder. Bueno, izan da placer bat zuek ezagutzea, eman gorentziak nire grupoari. Ioa nik ez etzun etxea, Larroa, ez saldo gara, Bona, bikoteak! Oso garrantzitsua! Ondo lotu kupela! Eta kupela horrek osorik iritsi behar du. Ados? Duelu hasiko da, 3, 2, Bai, prest! Eki! Bai, kio zaizen gola, Horrotu. Beral, hora. Buen. Ez dut parte gabe ahi, Motxila, hola, hau zorroan lan, eta bet, hori? Baina butu ez? Buru ez? Buru ez? Nik ja zituan du, Nik ez? Ondo jarrita dago? Ez. A ver. Ondo! Kauin, hostia! Jode, ja, itxia. Aldezu. Ila zaina, ondi bestizte gazire dira.
Vale, Gonzalo, vale, va. Eartziua. Agarra lasai, Horiek. Atera indarra! Hostia! Venga! Aurrea! Gora! Venga, gora! Va. Venga, aurrera! Lagazu, hortze! Hortze lagazu! Mierda! No puedo, tío, me ha hecho daño. Ya está, pásala! Venga! Venga la barra, venga! El bolsa aquí. Horiek. Hori. Vale, Gonzalo, vale, va. Venga, aurrea! Hostia, heldu, nekabe Dios ese. Etxu besti, Hori de Gonzalo. Bai. Arragatu behar dituzuta! Venga, segi! Bai, aldezu! Dagoa gizkin gaude. Aurri. Hoi da, bota aurrea, eta bestean kaigo! Venga, bai uko doa! Ya vestido de requeta. Ganen de aurrea sin jau. Así que venga, Navarra. Hori, lasai hartu, Navarra, lasai, Zaindu barrika. Sokak esan ditaten bezala, zabalduta jarri. Venga, González. Seguio. Antua, seguratu, Minik hartu gabe. Iratxien, Segi, pizkenaga. Dejado, tío. Auto contra asegúrate. Aupa, Gonzalo, aupa. ¿Por qué dices zaizu hor? Venga, ánimo. Goizikan zailagoa da, Azken zatia, Puntal gora. Eta helburua zure koloretako banderina. Mentxa, tozela, Ez duk hartu. Venga, Venga. No te rindas, tío. Guandikan irabazten dauzu. Amuririk ez eman, Ez dakizu besteak nola dauden. No puedo más. Venga,
Ez da bukatu asko falta da, Venga, hortzen dagoela, ataskatuta, venga. Asko falta dela. ¡Vamos! ¡Kirolari atzera! Que si no de gehiago, no? Tira, venga! Eurra! Venga, bineo! Hortze beratua, ataskatuta, Bai, arraio, bai. Urbildu. Toka hori, barrika hori! Atzo, hotza eta gaur uretan. Bai. Madreko espario, venga. Esatzen du hau asko, tío. ¿Qué? Lapo. Zu hori, baina gehiago aldezu! Lasai, egon horren hilo arte, porque egon lasai, hor txezio, banderie. Idiota, vale. Venga, mamada, hostia. Bai, ya está. Ya está, hor txezio, lasai, ez tira, hortxe. Segio. Argi, Naparra, argi. Ez hau. Bai, Gonzal, ondo. Eman dite, tio, hostia, ezin de gehiago. Mesedez, ekarri arropa edo zeo. Sabe, pero ya, es que me va a dar algo, tío. Sartu sentitzen da. Hasta gora. Aitor, begiratzea gora bazpare, eroitzen bada kupela, burunez jotzeko. Osa, ekarri arropa edo zeo, mesedez, de verdad, Toalla bat edo zeo. Gonzal, gure aurkitxo! Gazte ya! Goride! Azai! Illo, lasai! Apa, Gonzal, oskondo! A ver, Mikane, piso asko dauka. Piso asko dauka, ya, tío. Es que ya está, es que le estás pidiendo. ¡Oy, sí, Gonzal, bien! Gonzal, irabazle bolonetan jarraituko usto nahian, zorionak! Venga, jarren borda! Bigarren postu hartzen da gauza eskura! Eta Xamor egin dut dagoen! Que me metí un par de hostias, tío. Tío, mira, es que guau. Hostia, tío. Ya está, tío. Ya está. A ver. Basier, venga! Oile, que ta hostia! Hendik aurrea flojo dituko dizu. Flojera. Joder, mesedez, ekarri xoser, tío. Joder. Me duele mi mazo, tío, es que... Venga, beste bi eskalo igoraka! Venga, sí! ¡Ánimo! Venga, beste bi eskalo igora! Saldu eskeke! Goride! Osa, gehiago pisatzen du horrek ni baino. Que sin más, que ya está, tío. Ander, mesedez, ekarri toalla bat, edo zer. Nada, no, ez duzu zer errekaz. Joder, tío. Lasai! Gehiagik gehiatu gabe, venga! Bai, venga, bestean egin ba! Banan juteko zai, bana! Asier! Ongi zaude? Jo, jarraituko zu ez da? Hortzen dokazu, banderina, izan morenik eman. Sufritu behar denean, sufritu behar da, Mira cómo tengo esto, tío. Mira. Asier,
saiatu, beste prendene bat igotzen, hor dakazu gutxiko. Egin, alegin bat. Venga, saiatu bat! Bai, saiatu hasi! Venga, bai! Bai, Asier, venga! Hortek eta hostia! Venga, kasta hori, beka bendio! Burun dago dena, Asier! Burun dago dena, venga! Bai, Asier! Venga! Bai! Venga! Venga, azkenetan egin hor! Ezkeran daka! Bai! Venga! Asier, entzun! Zamorano gutxi doleia, zuzuaz bigarren postuan, beraz, jarraituko zugurekin, zorionak! Gontzalek eta Jerrenborrak jarraituko dute, eta Zabor badijo etxera! Jasta, bukatu da! Bukatu da! Ondo, aizo! Jasta, erauzara ondo bisa bai! Hostia, gorra, Vamos! hau, jataitxo, honen nervioa, jata gera bendi bezua, gera hau de puta barra, guapa, nekin, en un estuko, gura estorri arte. Hau gortaga, la hostia, aiatzea ikusten, boludo, da. Eta ikusten? Bezua lo hartu, lo hartu. Horredi erruntu, zuzula. Terrible. Bonita. Joder, chaval. Ya está, punto. Ez dezu entzun. Hauzekatu da, zeurian, ezin dut, eta ez da pentsau, ez da entzun, ezer. Blokeatu egin zea, tak, ezin dut, eta ni, hartu arnasa, 10 segundutxo, deskantxau pizkat, ez, mina hartu dut. Eske kristonako pisua, sekona, horrek. Kristonako pisua, osea, eske... A ver, joder, eske sin más. Sin más, blokeatu naz, está listo, ya está. Venga, mutilak! Etorri! Barri mentxe! Naparra! Hendik. Venga, Zamorretan ekane, venga! Bueno, azteko! Zorionak Donostiko traktoria! Eskerrik asko! Zure erritmora, baina, bueno, bintzat, probak eta bukatzen dituzu, eta... Bintzat tona, obarrila... Gauza zan, gupela espuskatzea. Bai? Pare batian naskatu bintzait, ba, bueno, ales egindako korapilloa bintzat oso nezandu da. Ona eta arrasanetzako sartzeko dana. Hortan, orduan, itxaskizona bai, koropilekitiko bai bintzat, itxaskizona. Ondo! Mariak eta kalkulatzeko bai, ez beste batzu bezala. Eta bai, gutxinak, ez da, ezkezan lasterketa, otzan ritmo asko sartzeko lasterketa bat. Olako lekutan baita ere pixkat, bentaja bat izatek aurrena ateatzia, porque leku istua dek, eta adelantatzeko gero ez daka leku handirik. Azkenen gauzak ondo atera zaizkizu eta garaipena, zorionak! Eskerrik asko! Donostiko traktoria, edo Robocop, edo ez dakit nola... Bigarrengo gustatzen zait. Bai, Robocop, bueno, Robocop. Eta, bueno, jarren borda, eskerrak, Zamorrak azkenean amore mandula, bestela? Hane ongo nintzen. Bai. Posatu arte, bai. Osa, nahi eta ezin? Ez, ja, besua, ez nun... Sumatzen, abaitzen? Ez, zu garran ez zenukan, venga, bagora, esko nun ura espinin ere bai, eta enakin zerbait eukitzen nahi nintzen, no ez? Osa, guztiz lukartuta? Ba, bai, eta hondik, eta horretik hartu dut, ezkerrek asko puta marre. Baina nun, hemen emanizkat zintxari bi bolta. Sobera estu, hemen, eta izan nervio bat, ezan gara. Nahi mutxan aduz orain edo? Gutxi, a ber, ezintzu? Osa, ezintzu hola pixkata... Osa, indarrik ez? Ez. Eta proba ustekotan ondo zara, ez? Osa, buru gogor eta... Hortik nintzen mugiteko, ja, ezker ez dinun. Bueno, bentsat horre kasta erakutsi zeta. Ba, zorionak ze gurekin jarraituko duzu beste aste bat edere, bale? Eta Zamor, ez dakit breakdance den edo hotze zaudela, baina zauden mora guztin horrela. Zer pasada, Zamor, zer?
Tontoa naizela, tio. Amore egin dut a la primera, ikusi dut hori soka, hori arnasa jundela pikutara, nekanea osko animatu dit, bota dut barrila holan, pasatzeko lehenengo obstakuloa, eta kostata, junnaz beste errekatik, eta sartu dut una hostia eta no seke, eta ja burua dakizu. Bai, azkenin buru galdetu duenean gorputzak jarraitzen duela buruari, ez? Eta gero, izan naiz oso tontoa, zeren pentsatu dute distantzia asko, asko, ez nuen ikusten nahi, non zeudeten. Eta gero ikusi dute Alex hor zegoela. Bukatu arte, hau ez da bukatzen. Jarraitu ezkero gaurko lehian, segura eskitzen jen etxian. Zabira nola da zegoena Jerren, antxe, naite ezin. Baina horregatik ez da amorerik eman behar, jarraitu behar duzu. Galdu arte jarraitu behar duzu. Isma, nik uste dut hori da pixkat irakurketa, ez da, lehiatzen duzunean ezin dela amorerik eman. Eta proba guztietan, ez da bakarrik gaurkoa, atzoko ere bai, azkenean oztopo bakarra da. Lasterketan dara, 80 oztopo. Nire ustetan, egun zera hemen pixka bat, gogori gabe edo sinestu gabe, zutaz. Eta... Atzo laundu zion bezala bere bildurro hori zehatzen, gaur. Hori da. Horrein amorrua, horrein pena, baina berandu, nekane? Zu hor zinen horre animatzen, baina... Ni esan nion, ez kendu motxila, ze motxila bezalakoa jarri diot barrila, ondo zeukan, beste bilok galdu egin dute, soltatu egin dute, zu jarraitu holan. Bapatian kendu egin dugu, eta ja... Akabo. Bueno, Zamor. Bai. Horrela dia gauzak. Azkenean, amore eman duzu, orduan zuretxatea aventura bukatuta, eta gainontze guztiak. Animo, Jerren, rekuperatu. Zeratorren ostian. Garrote, ezkarrak ere. Hombre, bilo baskatzea hongo haiu eta... Atope ez? Ike, eman beharko jo jaten. Guain, agurtu Zamor nahi bazue eta nirekin geratuko da. Hostia, máquina. Uitu estatu. Bueno, karri gengo haitu. Bueno, toma. Koptu horrek zitu. Bueno, dartorren aste arte, Eurra. Bueno, Zamor, lehiatik kanpo ja. Bai. Amorrua, pena... Amorrua. Zazertu, pixaldia edo, ez zara gelditzen hor zaude demora guztien muitzen? Ostuta eta gero nire naiz oso nerviosoa. Benetako probak holakoa dira. Eta lasterketa askoz gehiago, orduan, jarrera da lehenengo urratza, eman behar eta esan nizun entrenamentuan, ikusi nuna eta gaur ikusi duen bezala, ez daude prest holako programa egiteko. Bentsat gaur. Zeure buruan engan izan bortze konfientza pixka bat? Ja, gauza, buruko gauza. Ikusi dut da Jerren, Gontxa, Lasiba, ikusi dudanen barrila, ikusi dut, eski hau, nola eramango dut. Txapelduen handiak ez dira hain handiak eta ez dira hola mazauz esaten duen bezala, Kasta, no? Giziztu. Kasta, gogortasuna eta hori, buru gorrak. Haure beha munduko txapelduna eta haure buru gorra da. Eta ez da handia ez du metro bat eta 80 mar. Ez da beharrezko, bai. Bueno, eta den, bertzik nola ikusten dituzu? Hor jarraitzeko modun, irabazteko modun? Ondo. Ondo? Ondo. Hombre, gorriak ekipo gorra dekote. Bai. Baina, bueno, guk ere bai, ez? Hotze zaude, ez duzu ez da hitz egin ere. Saio honetan hasi zinen breakdance dantzatzen, ez dakit orain break dantzatzeko gogorik ote duzun. Bukara emateko zure ibilbideri hemen. Vale, bai, ingo zuza zer, horretarako bai ordu. Venga, egin pixka bat haber. Baina, kien, ez? Venga, betxe, bai, venga. Bueno, sí, Bueno, Zamor. Bueno, betxat... Hemen ezin da, Mira, baki, darrein marka benuke musio belarra moztuta dena, baina. Bueno, motel, ongi zan, izan da placer bat, ezagutxo, tio. Bueno, hemen bat zaunen aukera zure bura probatzeko, eta, azkenean ez duzu den aprobetxau, baina... Ja, pero da esperientzia gana. Ya está, bueno, oro... Ya está. Baina, eskerrik asko hori programari. Bueno, eta segi entrenatzen eta zeure burua estutzen. Horrela betzen dira gauzak, estututa eta sufrituz. Hemen ez dago besterik. Bueno, parto motxila eta getxora, ez da? Getxora. Jungo nahiteke Holandara, pero getxora, tío. Sin más, no quedan otras, Bueno, ongi zan, hortika segi. Bueno, jo, Zamor. Bai. Agur. Nola da keinoa de brek, hola, ez da? Joder, me caigo tan rato, tío. Venga, Zamor, subida. Que sí te deberíamos, ¿no? Egon naiz mazo palurdo, ¿sabes? Besoa lokartu dutela. Bai.
proba zen zintxekin lotu dut. Hau dena, eta soberestu. Eta igual, denbora etxente du naiz, eta intzait besouzia lukartu. Igotzeko, behatzak bai, behatzak mugitzen diot, ongi bineo. Igo, ontsa zina ez zerbait. Vale. Estás mojado y helado. Venga. Hostia, baina bizino, hola. Venga, vamos a ver. Eso sí que lo notas, ¿no? Que va mejor y que ya vas empezando a mover. Y poco a poco. Ez ez minik ez. Eta leheno baino desente hobe. Bai. Itxera goan, kanpamentura, eta beste taldekidek saludatu eta, venga, hemendik, urrengo aste arte. Tope, izan Invictus! Tope! Otro zuri! Bai, hemen, zuletak hemen pres, ja. Ze modu? Bai, zentrala gainea. Bai. Vamos, Richera. Venga, apa, equipo, mekabichos. Jota, zua. Ja, hauta pasatzea berrik. Errekan. Errekan, kaskada batzutatik. Ona, poto, ona. Naparra, beka betio! Ni bestaldetikan erresoak atzue, itoteko. A punto de hipotermia, baina honek eman bertziko barrun zu hori urrungo mekaben dios, hata barrabiletako zuen berbaldin batzeruk, mekaben? Hone ez bueltatzeko? Hostia! Kaskada dio, barrila bizkarren Barrila, eta... Horra lastia hoen dikan horra gota, mekaben dio! Dakasutan aprestala! Venga! Ahí! Venga, aurrea! Pasen ba! Venga, ba, Aiko! Aurrungoako mekaben dios akutxillo. Akutxillo! Gehiago ez ona, Zuman horri, Hostia, plastikok eta su puta madre guzti. Venga! Kaixo Maialen, atxaldeon, zemuz? Ondo? Oso ondo. Gaur guztien, amakin egon du naiz, eta te veo más gordita, esan da. Bai, arpegi, eta jo, me he venido arriba. Tía bat, joder. Kaixo, atxaldeon denez, txeri lasai. La dieta zemuz dijoa. Espero ondo, juti. Ni bastante radikala naz, eta azkenean, al final, os bajan, dos jaten da fuera, ez? Jarri diate baien pastilla batzuk, non agarrotatu egiten zaizkit behatzak, dertzen dea tegreton. Distrofia artikular edo zerbait? Artikular miotonika o alako zerbait. Eta gero esan diate baita ere, dakatela hiperaktibidad anormal en los tendones. Zure gorputzan volumenian aldaketari nabaitu duzu? Berdin ikusten zea, erropa... Piskat harinagoa. Harinago. Kirolaiteko orduan ere bai? Bai, lehunean bebai gimnasioan nintzen da, ostia. Tope? Bukau nintzen, gane pesak, Azkera jartor, ermuko gimnasioa hori da... Etxen da beze juten dira kompetizioa, fitnessko kompetizioa eta juten guare dira. Jo, ondo naiz aste honetan atope jaten, Motibatu naiz pila bat, asko jandut. Joder, ninen hon bakarrik plater bat jaten nuen, eta kostata, eta hain bi plater, eta postria, eta hoize, ez nuen hartzen, nena. Bueno, zerbait indala nabaritzen da, Maialen? Behintzat 10 kilo gehiago, no? Muntio gabera, 10 kilo? Oain hartu 10 kilo? No, hartu behar detela 10 kilo, eider, no, Bai, esaten biastetan 10 kilo, Sí. Ze ondo, tio. Da idea bat hartu zuzen bat hartu duzu. Bai, tio, 2 kilo, Que sentia, Postazuna, 2 kilo gehiago, Txal, ni mando 50. Bueno, a ver ze mate egun, Aner. Pixua gora, Aner. Pixua gora. Pixu hori, baina pixua gora indigu, Aurrekoan 28 geneukan. Bueno, ondo, ezta? Bai. Kilo 800 gehiago. Ia 2 kilo. Atea zaizkit bi abdominal, Bai, joe. No, ondo izan. Bai, berdin. Agur. Agur. Oin bronki, ez?
bronkanik ez dizu botako. Azkenean zure zutzako da eta zure gauza dia, bai? Baina ez da ondo maitza. Ja, desastre baina potolua, mekabin sos. Zenean, jaixas, zenean... Baina, bueno, datorren hastian toperat eta mekabin sos. Kenduko, azte honetan irabazitzeko kilo guztitza, mekabin sos. Venga, talde ordeina, venga! Bueno, bazen potiki, jarren borda? Peixo goinikan, ja mobilidea badut, bai. Nio indarra goinikan falta zait. Borrotxa, zer moz dara mazu dieta? Haide bajatzen. Utsa gutxinaka. Hortxe zer da hortxe? Zema kilo galdu dituzu? Erran egila? Bat. Nolake bat? Zazpi. Egon gara bizkat... Kilikolo. Nola, kilikolo? Zer da kilikolo? Osa, ez diezula dietistarik kaso erik anein? Jaiz asko eta azkenean bakizu. Jai asko? Eta izan Invictusen hemen parte hartzen? Ez dira kompatibliak, jaia eta kirola? Baina, azte honetan ja txipak anbizau eta... Sofritukoik. Bai, taldeak. Ni sofrituko. Bera ez badago forma eta ez badago ondo, zuen kalterako da. Ez kazien, talde lana, itziar eta ez? Talde lana dela, esfuerzuak inbardia ez bakarrikan hemen, baizik eta itxien ere. Ni dana mota noia betiko moruan, Beti dana eta gehiago, ikusiko zu. Baina Gorotxa hor dago Eiderren lana atzetikan. Uste dala errespetu falta handia. Ezkenean katxo hondego asko ez daki zergatikan, ni nahi sartuko hortaz, baina gero entrenamentuak eta probetan eta baita hereditarekin, ez behar zu jarrepe ematen, ez dakit. Ez, hemen katxo hondeorik ez ebez, hau zer iso da. Bueno, urrengo proba. Erabaki bat hartu beharko duzute baintxo bertan. Izen bat eman behar diazu, pertsona baten izena. Baina, beste taldean, batek izango du garrantzia handia urrengo proban. Pentsatu ondo, minan azkar, izen bat behar dut, ja. Hartu neatik. Nik esango nuke larrea. Nik ere bai. Paper importantia edo garrantzia handia izango badeu frogan, nik uste bere taldeko txarrena edo trebe gitxian dana da. Zuen berdezu, hauek esan dago aldrezka pentsau dugu. Bueno, neurtu, baina neurta tope, Zure partetik. Nire partetik, baixen. Eta ikusiko alkan, horrengo proba. Ondo. Vale, venga, aio. Areaino, aiarren, Jose? Gehiago ez, ratu gabe. Aman. Eman! Magnesio hartu, eta eman. Ondo bezarkatu, lehenengo ondo bezarkatu. Venga, balantea. Hori, jarraitu nezakin, hori! Beste bat! Venga, hori, venga. 3 kilo gutxi egin, errezago da. Eta 10 kilo gutxi egin, errezago. Buruan sartu hori. Venga, bai, buruekin, baina gero hau haitxi, 6, gora. 7. 8, dire jo. 9. Venga, askatu, azken buelta zikutu hori. Lea, espita kaiola. Vámonos. Gorrilla hor aurrean daude. Eta manu parra egiten. Hostia. Horain. Belleza. Subakari. Ondo, gorro, venga. Vale, nahiko ba. Tira abdominal, Venga. Estirazo, Gorotxa, estirazo. Txaldeon. Lengo larun batekoaren ondoren, 3-4 zentimetro indike gorago joan zait bicepsa. Eta sendaginak esan hau, que a ver si estamos locos. Eta egin dezakedan gauza bakarra, dala bizikleta estatika eta kontuz erori gabe. Pan, hori da, venga, guazten, dano batera. Pizkota dino, maior. Dale, venga. Mano, ez luzatu bezala. Luzatzeakoan. Claro, egin horrela.
Eta Maialen, gorputza zuzen, Hor, venga. Venga, corre. Venga, Manu, compañía. Venga, hartu arnasa, venga. Bueno, eta sorpresa, Manu. Hemen txizaude entrenatzen, atope gaina. Hala moduan. Baina ez nuen uste torreko zinenik, ze azken proban eta hori lesioa zela eta esan zen nidan hori ebakuntza behar zizutela, ez da bihar, edo? Ni komprometitu egiten aizenean, azken momenturaino dudan ematen dut. 3 aste beso, hola? Bai. Eta geho rehabilitazioa. Bai, animo, beti animo, bale? Berri honen bat ere ustot badagola, ez? Larrea andereño! Bikiro hartu ditut. Horregatik! Baina nizan, kristuzipo jamano galduko itxuneño. Gaur galduko ditu ya, bikiro. Bitu. Ui, Ismael lana hemen, Ui, txal, todavía abdominalak. A ver, dilo que te anundo de hor. ¿Has visto? Ismael. Bueno, zera? Laizter beste proba bat. Bertze erronka bat. Aukeratu behar duzu, pertsona bat, proban oso garrantzitsua izango dena, baina ez zuen artean baizik eta beste taldea. Zelan mota? Neko txarreago. Nork daki. Zegoen zein behar duen beste taldea. Hortzeo koska. Ez da baiatu, venga, eman izen bat. Eta zer A ber, denok espero dute gorrotxa aukeratzea. Nik enamen aukeratuko gorrotxa. Neupez. Ni badaz erdiko bat, ez dakigu onerako dan edo txarrerako dan. Tipo hoi hemen rapatua dakana. Neska. Raputu gunaz besti. Nik lehenengo pentsatuana izan da gorrotxa. Baina gero pentsatuz esan dugu, igual garrantzia, hartu behar duen partaideak garrantzia du, ez duelako parte hartu behar proban. Eski azken da oso arrebesatua. Eta horren esan dugu, bueno, hartuko du erdiko bat, eta jazta, ez gara arreskatzen. Venga, itzia. Bueno, pues ya está, erabaki hartuta, eta espero ezagun gero ez da mutzia. Vale? Bueno, Isma, barkatu, 5 minutu baina izan du dira, baina hain egurtu gehiago eta gehiago, vale? Maialen. Behatzak, Isma. Barandu behar dugu hori, bestela, lasterketan hau fijo sartuko da. Eta zure pisua bentaja handia dakazu. Azkenean pisu gutxi da. Maialen! Zer? Baietz ba? Baietz ba? Oso ondo. Sinestu zure burtaz. Eta bai, eta mina egiten du, bai, eta lasterketan askoz gehiago. Baina zaude inbituz izateko, orduan da txip aldatu. Gaizki pasa, Binona azkenean ez dakit Isman potrongatik, honen potrongatik pasa indiat. Venga, volta! Oso ondo! Bueno! Ribala Teresa eta Jora ikuste ditut, hasieratik. Dira harinak, indartxuk, eta ni naiz osastuna eta... Arrapatu el down, suelte hau, Mercedes, sales! ¡Agarre, hostia! Beitu hoi, Haben dezurtik edatzen hone egitze hostiaiak! Segi neska, kampai! Jota zua! ¡Arre, nerdo, hostisa, bete hau betia! ¡Hau en su puta madre! ¡Lajatzeko! ¡Carga, jota zua! ¡Venga, equipo! ¡Eia! Ez du